Kaixo, zemuz? Begira, gaurkoan giza baliabideak izendatu dugun kapitulu honetan, langileen eta enpresa buruen arteko harremanak izango ditugu mintzagai. Enpresa buruak, kapitalismoaren oinarrietan sustengatuz eta erantzukizuna bere gain hartuz, produkzio faktoreak biltzen ditu eta plangintza baten arabera prestatzen, ahalik eta etekinik handiena ateratzeko. Produkzio faktore horietako bat, giza faktorea da. Enpresaren errealitate soziala, lan hitzarmenaren bitartez egituratzen da eta gizon emakumeen lanean oinarritzen. Beste norbaiten agindupean egiten den lanaren araudia, sistema liberalaren lehendabiziko aldian zehar erregulatu zen. Lan hitzarmenaren egitura aldi honetan, bi aldeen autonomian, hau da, langileen eta enpresaburuen autonomian oinarritzen zen. Honek, bi aldeen arteko leizea haunditu egiten zuen. Sindikatuen eragina eta lan usteak medio, langileek ezberdintasunura gainditu eta laneko zein legearen aurreko erlazio hura berdintasunezko bidera eraman beharra aldarrikatu zuten. Langileen presioak, erakunde publikoak ordurarte izan zuten sasi neutraltasuna baztertzera behartu zuen eta lege eta araudiak ezartzeko bidean jarri zituen. Gaur egun, enpresaburuen eta langileen arteko harremana erregulatua dago. Batzuk, araudi orokorrak dira, gizon emakume guztiei dagozkienak, konstituzioa, lege organikoak eta horrelakoak. Beste batzuk, profesionalei dagozkienak dira, hitzarmen kolektiboak esate baterako. Eta bada beste bat, laneko erlazioak erregulatzen dituena, langileen estatutua. Hauxe da, hain zuzen ere, aztertuko dugun lehena, langileen estatutua.